Egunon eta ongi etorriak zuen irratira. Ongi etorriak ezazu irratira. Gaur gurekin 5. mailakoak etorri zaizkigu gure estudiotara ezazutari lanak egitera. Egunon, Aielen, Mirari, Abdiel, Zakaria, Adriana, Unainaren eta Natalia. Egunon. Ongi etorriak, prest zaudete? Bai. Ekin musikari! Bueno, gaur guraldi ederra etorri zaigu, aste guztia darama guraldi honarekin, eta horretarako bidali dugu Aielen, bidali dugu Mendira. Eta menditik zuzenean daukagu, bai konexioa, beroain daukagu Aielen, bai menditik zuzenean. Aielen, egunon? Kaixo. Egunon, zer moduz, nun zaude, ze menditan zaude? Nun zaude? Mendiren batean zaude? Bai. Ze menditan? Buruntza. Buruntzan zaude, oso ondo, eta ze eguraldi dago gaur Buruntzan? Gaur hodei gehiago ikusiko dugu. Goizean lainoa sortuko da. Egunaren hasieran hegoaldeko haize suabea ibiliko da eta hodeiak kostartekin tartekatuko dira. Temperatura maksimoak 34 graduko igoko dira. Leku gehienetan 20 graduak gaindituko dira eta minimoak 12 gradukoa izango da. Eta asteburuko planaren inguruan, ze eguraldi iragarpen daukagu? Larun batean eta igandean giro egonkorrak garaipena izango dugu. Eguna behe hodeien tarteekin hasiko dugu eta egunaren amaieran hodei gehiago sar daitezke kantaunari isurialdera, baina gainerakoak eguna oso eguzkitsua izango da. Maximoak 17-18 graduko ingurukoak izango dira eta soilik hegoaldean gainditu ahal izango dira 20 gradura. Oso ongi, eguraldi oso ona dator, beraz aprobetxatu dezagun eta kaleko jarduerak egin ditzazkegu. Biziketan ibili, mendira joan, eta bar. Jarraian, gurekin lehenengo mailakoak audio bat bidali digute, ia ze kontatzen diguten. Lehenengo mailakoak hor zaudete. Hor daude, bai. Agur lehengo maila, bai, eskerrik asko eman diguzuen zuen abesti eder horrengatik. Eta hau da bestia, bai, eurek abestu digutena. Entzun dezagun, denok elkarrekin. Lagunen espero, osteko aiman
Jarraian hemen daukagu Adrianak gure egun honetako menuaren inguruan aipatuko digu. Zer daukagu jateko? A ber. Kaixo, gozako Adriana naiz, gaur jangelako menuari buruz hitz egingo dizuet. Lehenengo platera garbantzuak kalabaza eta berenjenarekin. Bigarren platera urdailazpia ogi arrailetan pasatuta piper gorriekin. Eta postererako fruta, honegin. Bueno, preste egon, hartu papera eta arkatz bat, ze jarraian, bosgarren mailako Abdielek, asmakizun batzuk botako dizkigu, eta badakizue asmakizunekin, lehiaketa bat egoten dela, eta lehiaketa horretan parte hartzen baldin baduzue, eta asmatzen baldin badituzue asmakizunak, sari goxoak lortzen direla, hori bazen egiten, ezta? Ez buruan mugitzen baldin baduzu ez dizu entzuten. Entzuleek ez zaituzte entzuten, bai? Bai. Orain entzuten da. Oso do. Abdiel, nahi duzunean, asmakizunak lasai, ze jendeak, entzule guztiak, bai? Daude papela eta boligrafoarekin horre erne, jakiteko ia zeintzu diren pistak. Beraz, poliki nahi duzunean, hasi. Kaixo, Abdiel naiz eta hainbat asmakizun botako ditut. Ea asmatzen dituzuen? Lehenengoa, txikia da arratoi bezala. Gure etxea zaintzen du. Lehoia bezalakoa da. Zer da? Txikia da, txuria eta arroxa kolorea Parkatu, bigarrena, haude beste bada, ezta? Beste asmakizun bat. Ia, bigarrena. Txikia da, txuria eta arroxa kolorea dauka. Gelan erabiltzen dugu. Akats bat egiten dugunean. Zer da? Zer da? Eta hirugarrena. Biguna da eta batzuetan handia eta txikia daude. Jan egiten da eta batzuetan krema txokolatea edo nahi duzuna bota dezakezu. Eta denoi gustatzen zaigu. Ezetz asmatu. Oso ondogi, bueno, hiru asmakizun dira. Asmakizun horiek azkenean ez dira, igual ez dizue denborarik eman, beraz, nahi eran entzuteko aukera daukazue gure web orrialdean, eta gure web orrialdean sartzen baldin bazarete, bertan edukiko duzue entzungai, gaurko saioa eta saio guztiak sartzen bazarete. Apuntatu, Ondo apuntatu, labur.eus /marra laterala ezazu irratia bat zenbakia. Berriro errepikatuko dugu. Zeinek errepikatuko du? Zuk badakizu zein den? Web orrialdea? Labur... Bota. Labur.eus ezazu irratia bat. Ezazu irratia bat. Oso ondo, hor daukazu entzuteko nahi eran, gure irratia, zuen irratia, ezazu irratia. Gatuzu bat dituztetela zozofinak koloretzuri gorri berda ordinan amarmen dituzte iburdi ezkina. Gatuzu bat dituztetela zozofinak koloretzuri gorri berda ordinan mugitzen dituzte mutilaren grina. Zara lengoko eguna pixa bat ezan arren ez ezan mana urazen momentua pasagen duna. Akorratzen
zara lengoko eguna pixa bat ezan, haren ez ezan dala, juntatu ginen nian biok elkarrana. Batirula, birula, guta mutizarro edegula, zapaita, postizazpi ez... Jarraian, hemen daukagu Zakariak txiste batzuk botako izkigu. Nahi duzunean, Zakaria, bota! Kaixo, ni Zakaria naiz eta txiste batzuk botako ditut. Egun batean Leo izozki bat erostera joan zen, izozki denda batera. Egunon, emango didazu izozki bat mesedez, zer zaporea nahi duzu? Berdin zait, gero lurrera eroriko zait eta... Bigarrena. Egun batean soldadu bat beste bati galdetu zion. Zergatik idazten duzu hain gaizki letra bitxi horrekin, nire emaztea ez ulertzeko? Azkeneko txiste hori ze urtetakoa da? Kago izot. Bueno, ondo, ze liburutik hartu dituzu txiste hauek? Edo internetetik, edo... Internetetik. Ez que, egun batean soldadu batek, hau ze urtetakoa da, 36ekoa edo neizkoa? Horrelako. Oso ondo, bueno, eskerrik asko Zakaria, oso ondo kontatuta txisteak eta oso onak. Bueno, jarraian, asteko berrien inguruan egingo dugu, eta horretarako musika sarrera behar dugu, ia entzuten den. Globo estantu... Interneten gauza dira, dakizue, beti anuntzio sartzen dizkigute. Eta, bai, galdera bat. Jarraian azken aldian bolo-bolo dabilen gai baten inguruan hitz egingo dugu. Ezagutzen duzue zuekin ari naiz. Ezagutzen duzue kalamar jokoa? Bai. Bai. Zuk ez, zeinek ez? Nik. Zakaria? Bale. Zertaz doa? Kontatu pixka bat zertaz doan. Mikrofonoak irikita dauzkazue, nahi duzuenean hitz egin. Lasai, hemen gaude, familian. Serie bat da, Bai? panpina bat dagoela, eta abesten dute zuk joan behar zenean beraren gana, eta ikusten bazaizu hiltzen zara. Ikusten bazaitu hiltzen zara? Bai, mugitzen. Mugitzen. A ber, Abdiel? Nola bat biru txoriak egin du, baina hiltzen. Hiltzen? Bai, hiltzen. Nola hiltzen? Daude como polizia batzuk. Aha. Eta hiltzen dituzte pertsonai. Eta joku gehiago daude. Baina hori jokua da? Bai. Hiltzea jokua da? Bai, hori da jokua, eta gero... Baina zuek, nire galdera da, zuek joku, adibidez, eskolan eta patioan eta jolasten duzuenean, jolasten duzue hiltzera? Eliminatzen zara. Eliminatzen zara. Eski gauza bada eliminatzea eta beste gauza bada hiltzea, desberdina da, ez? Bai. Jolas batean ni eliminatzen baldin manaiz, jolasa amaitzen denean berriro parte hartzen dut. Ezta? Baina hiltzen baldin manaiz ja jolasteko aukera gutxi, ez? Ja. Eta zuek ikusi duzu hori? Ni ikusten ari naiz. Ikusten ari zara orain. Aha. Bai. Eta zein da, segatik gustatzen zaizu? Bai. Bai gustatzen zaizu. Bale? Eta zer da gustatzen zaizuna ba? Jokuak nola dira. Jolasak. Bale. Orduan, bertan dauden jolasak zuri ezagunak egiten zaizkizu. Bai. Karo, segatik, zezuk jolasten dituzu. Ezta? Bai. Adibidez, bat bi hiru txoriakak egin du nirekin jolastu duzu, Bai. Gorputzezik eta jolastu duzu, Ze jolas gehiago daude? Gero da... Lehenengoa da... Ia denak eliminatzen direla.
Ia denak eliminatzen dira? Eliminatu hil? Bai. Aha. Gero beste jokua da, Zuek ikusi duzue, Adriana? Ez. Zuk ez. Zakariak ere ez. Zuk bai, Aielen. Vale. A ber, besteok, mirari. Ikusi duzu? Ez, zuk? Bai. Nataliak bai. Narenek, ez, eta unaik ere ez. Aha, vale. Bueno, hemendik orduan 8tik 2 ikusi dute. 3. Vale. Ia erdia. Esan. Beste jokua da... Bueno, beste joku batzu daude, ezta? Eta joku horietan azkenean, dira, zuek jolasten dituzuen jolasak, gorputzeziketan, parkean, ezta? Orduan, karo, zuentzako esanguratsua dira, zuek jolasten dituzuen gauza dira, gertatzen dena da, emaitza ez dela berdina, ezta? Ez. Emaitza da pizkat heavy. Bai. Ez? Bai. Ez que gertatzen ari dena da, Europa mailan eta horrela, beste irtenbide batzuk topatzen ari direla, eliminatu beharrean, jolasten dutenean beste irtenbide batzuk topatzen dituzte. Adibidez, ondo ditzu zeizu hori? Ez, eta. Orduan, pelikulari edo serie hori ikusteko, zuek uste duzu zuen adina dela? Ez. Zenbat urterekin ikusi daiteke pelikula hori? 16 urterekin. Eta orduan zuk nola ikusten duzu aldiel? Zenbat urte dauzkazu? Nire arrebarekin ikusten dut. Zu zenbat urte ditu zure arrebak? 15. 15, ez ditu, 16, ez da? Ez. Eta 16 ukiko balitu ere bai? Berak esplikatzen dizu? Jolasak eta esplikatzen dizkizu? Vale. Norbaitek ikusten du bere gurasoekin? Edo bakarrik ikusten duzue? Bakarrik. Bai, nik ez dut ikusten. Eta ze uste duzue? Zuek uste duzue serie bau bakarrik ikustekoa dela, zuen adinarekin? Ez. Eta adibidez, ikusi dezakete lehengo mailakoak? Ez. Entzun duzue lehengo maila? Zenik badaki lehengo mailako batzuk ikusi dutela. Lehengo mailakoak ezin dute ikusi. Bigarren mailakoak? Ez da ere. Zuek ez da ere. Zenazten direna da azkenean jolasa, zerbait divertigarria, baina gero hilketak. Orduan, ezazu, esan. Eta dirua ere gero... Eta dirua, baina zu dirua lortzen duzu? Ez. Zuk orain, zein da zuen lana orain? Ikastea. Bai. Ikastea. Eta ondo pasatzea. Vale? Vale, baina hiltzen bagaituzte, ja ezin dugu ondo pasatu. Ez da? Orduan, ezazu irratidik eta eskolaren izenean, zer adierazten dizuegu. Badaudela sarean eta portal desberdinetan, serie eta pelikula desberdinak ikusteko aukera. Aukerak inoiz izan duguna baino handiagoak eta zabalagoak dira. Eta bertara sarrera klik batekin egin dezakegu. Komenigarria ikusten dugu gurasook eta irakasleok, gure ikasle eta gure seme-alabek ikusten dituzten pelikula eta serien jarraipena egitea. Eta adinerako egokiak diren ala ez ikustea. Beraz, telebista eta serie gutxiago eta jolastu kalean sano gehiago. Animo! Gelan sartun den hauni, kantak burusik ezten bakarrik, zu
zuek kalien egongo sarie, zeia ez nau WhatsAppeko taldien. Ezberdinen azeta badakit, da zer ez gehiago ez itxi hau, bardin zure bilurrek, zure akazak. Kaixo, bosgarrenako mirari naiz. Gaur asteburuko planei buruz hitz egingo dizkizuegu. Gaur lasarte horian urriaren 15an Manuel Lekuona kulturretxean Viaje al fin de la noche antzerkia izango dugu. Helduentzako antzerkia da eta sarrera doai. Arratsaldeko 8etan. Goizeko eguzkitze, tainoren aurrien, ez naz makurtuko. Ez naz makurtuko. Larun batean 16an txirigotak helduentzako antzerkia izango dugu arratsaldeko 7:30 Manuel Lekuona kulturretxean ere. Sarrera 12 euro. Naiz da barregegin, artista bat nazni, nire burue maitatzen badaki. Eta igandean La Patrulla Kanina filmea izango dugu arratsaldeko 5:00. Filmea euskaraz izango dugu eta sarrera 3,80 euro balioko dugu. Disfrutatu! Nahi dodan moduen negaz egiteko, edo lorabi belarrizen ipintzeko, neure margoak, neun gaukeratuz, kolorez ikinju, horma zurizek ezteko, lotatu beharri, ez, hausen azni, da gustoko epanozu, jodidu zaitez. Bueno, jarraian hemen daukagu nahi, eta eskolako proiektu baten inguruan, proiektu baten berri emango digu, Unai nahi duzunean. Aurtengo agenda 30ko gaia hau izango da. Lehorreko ekosistema, larreak, zelaiak eta landare itxasuna. Itxutasuna, landare itxutasuna. Hoi dira aurtengo gaia. Vale, zer gehiago? Sentsibilizazio faseak, bideoak, jarduerak, abendura bitarte. Abendura bitarte, sensibilizazio fase eukiko dugu. Diagnosia, urtarrilek aurrera. Segi. Jarduerak, eskola mailan, eskola inguruko zelai eta belardiak atzertu. Orduan, eskolari dagokionez, guk zer egingo dugu? Zelaiak eta? Belardiak aztertu. Vale. Hori eskolan. Zer gehiago? Lasarte Horia mailan, lorategiak, Gipuzkoa mailan. Lasarte Horia mailan, lorategiak. Lorategiak aztertuko dituzte. Edo ditugu. Vale. Eta, Gipuzkoa mailan? Intsektu hotela. Intsektu hotela. Zer da hori? Bakizu zer den intsektu hotela? Ez. Zuek? Ez? Ez duzu inoiz ikusi? Ez duzu inoiz ikusi olako... egon zarete Aiako Pagoetako parke naturalean? Aian? Ez? Hor badago olako egurrezko estruktura bat, eta hor sartzen dira intsektu desberdinak. Armiarmak, bitxobolak, sisareak, marigorrengoak, olako gauzak. Eta bertan egiten dute euren etxea, eta orduan zuk egin alduzuna da, joan olako lupa batekin, eta aztertu. Gustatuko litzaizuek egitea? Bai? Eskatu irakaslei egiteko hemen hotel bat. Intsektuen hotela. Bale? Bale. Oso do. Eskerrik asko Unai.
Jarraian gure aurreko asteko pertsonei eskutua zein zen ikusiko dugu, eta sariduna zein zen. Zuek irratia entzun zenuten aurreko astekoa? Ez? Bale. Gustatuko litzaizuke entzutea? Bai. Bai. Bueno, gogoratzen dizuegu berriz ere, labur.eus/ezaztu irratia bat webgunean, bertan nahi eran eta nahi duzuenean, eta nahi duzuen ritmoarekin, eta nahi duzuen denboran entzun dezakezuela irratia nahi aldiz. Eta gaur orain, hemen daukagu gure kutxa berdea, gogoratzen duzu lehen urtetik? Bai, zer dago kutxa berde honetan? Lehengo azteko pertsonei eskutuen papertxoak, ia zeinek asmatu duen, da zeinek irabazi duen. Lehengo azteko pertsonei eskutua, Kobe Bryant zen, Kobe Bryant, baki zuen hor zen Kobe Bryant? Bai. Nor? Balonzestoko... Saskibaloiko jokalari bat, Lakersekoa, ezta? Bai. Eta nola, badakizu hil zela? Bai. Helikopteroko hori baten, ez? Bere suerte txarra zuen. Bueno, ia zeinek asmatu duen, hemen daukagu kutxa berdea, Naren, sartu eskua. Ia, hartu du papera, irikitzen dago papera. Asmatu du? Asmatu du, Naren? Bai. Eta nor da? Gabriel Bost C. Bost C Gabriel ez dut uste denik. Baina Gabriel bosgarren mailan dago? Konfunditu da eta jarri du lehen urteko zenbakia. Gabriel 6. C. Soriona, Gabriel. Bai, Arantzan zaudete. Arantzan entzuten duzuen irratia. Badakizue, internetez entzun dezakezue, beraz, mobilan piztu, esan andereño, pizteko andereñoa, pizteko mobilan irratia, eta entzuten duzuenean, saria jasotzera etorri, bale, astelenean. Oso ondo, zorionak. Eta orain, jarraian, klasikoa, pertsonai eskutua. Kaixo, gu bosako Unaietanaren gara, eta gaur pertsonai eskutua zango dugu. Ea asmatzen duzuen zein da. Beltza da. Begiak oso handiak ditu. Bere barruan Eddie Brock dago. Karnatz beren etsailea da. Simbionte beltzarekin transformatzen da. Bengadoreak ere bere etsaileak dira. Hortzak oso handiak ditu. Pertsonaren barruan sar daiteke. Bi pelikula ditu. Eta supervillano bat da.
asmatzen duzuen. Benetan saia jarri digute, nik ez daukat ideierik ere, aztarrastorik ere ez norden. Baina, bueno, igual zuek entzuleak badakizue, beraz, gogoratu. Zer egin behar dute entzule guztiek pertsonei eskutua baldin badakite? Unai eta Naren. Paper batean idatzi eta... Zer idatzi? Zein da? Zein den pertsonei eskutua, zer gehiago? Eta gero... kutsa berdean sartu. Izena eta gelako zenbakia teizkiarekin, ezta? Bai. Oso ondo. Eta zozketa batean sartuko dira, eta zozketa batean sartu ondoren, ikusiko dugu garailea zein den. Oso ondo. Eta beste interesatzen baldin bazaizue gehiago, teknologia berriak erabiltzen badituzue gehiago, zue badaukazue e-maila eskolan? Bai. Eta badakizue zein den irratiko e-maila? Ez. Bagoratuko dizuegu, irratiko e-maila da 012-974 irra@hezkuntza.net. Ia, zein gogoratzen du? 012-974 irra@hezkuntza.net. Beraz, nahi baldin baduzu edo baldin badakizue zein den pertsonai eskutua edo asmakizunak, bertara bidali mesutxo bat, eta guk jasoko dugu gure estudioetan. Eskerrik asko Unai eta Naren. Hirugarren bekoek abesti bat edo zer bidali digute, orain jaso dugu gure estudiotan, ia zer bidali diguten. Entzun dezagun. Eskerrik asko hirugarren mailakoak, bidali diguzuen abesti eder horregatik, Ken Zazpi Inaute Lorrietaren Ilargia. Zuzeneko
teknikari lanetako zailtasunak. Ikusi duzue? Ez da erresa, Ametsak sortu zizkitanan, galtzen dituena. Na, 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 na. Na, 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 na. Zuretzat ilargiak lapurtuko nuke gauero, eta zuk itxu zaude bere argia ikusteko, irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra, ez zara. Jarraian, bueno, abesti ederra hau entzun da gero, jarraian gurekin urte betetzeak gogoratuko ditugu, horretarako Natalia etorri zigu. Egunon, Natalia. Kaixo, ze moduz? Ondo. Ondo. Bueno, gaur zeinek betetzen ditu urteak? Boster. Gaur zeinek betetzen ditu urteak? Jargi. Ilargiren urte betetzea da gaur, beraz, Arantzan dago, ondo pasatzen, 3 egun egon dira, 3. eguna, 2 gau, zui gustatuko litzizuke joatea? Bai. Bai, ez da, urren urtean joango zarete, bale? Beraz, zorionak bidaliko dizkigu hemendik, ez da? Zorionak. Zorionak, Ilargi! Bostek urteko gelan 11an Joxon eta 17an Marko. Lehenengo mailan 13an Nerea, 14an Ekain eta 16 Kevin. Bigarren mailan 15 Naia Gomez eta 16 Ekaitz. Hirugarren mailan 17 Mitzi eta 16 Damian. 17 mailan, zigarren mailan 15 Jargi eta 17 Einaut. Zorioneko urtebetetzeak opa dizuegu. Beraz, gaur Naia Gomezen ere urte betetzea da, 2. mailan. Zorionak, Naia, ez gara konturatu. Zorionak zuri ere. Osongi, eskerrik asko 5. mailako esazutari guztioi, zer modu zibilizatere zuen irratsaio honetan? Ondo. Gustora? Bai. Ez oiukatu, entzuten data, mikroak hartzen du zure ahotsata. Hurbildu hori bai mikrora, baina oiukatu gabe. Eta, badakizu egon garela, daramagula hemen 45 minutu. Laburra egin zaizuela. Bai. 45 minutuko saio bat prestatu duzue. Beraz, zorionak. Oso ondo induzue, Oso ondo, benetan. Berriz etortzeko, adibidez, astelenean nahi duzue berriz etorri? Bai. Hori ikusiko dugu aldereñoekin eta hitz egin marko dugu, a ber. Eta zer gustatuko litzaizuke irratian entzutea hurrengoan adibidez? Bueno, badakizue parte hartu dezakezuela zuek ere bai asmakizunetan, eta, bueno, zuek botatakoa dira, baina, beraz, gogoratuko dugu berriz, nola dene berriz entzunei duzue irratia? Zuen irrati saioa berriro entzutea gustatuko litzaizuke? Bai. Zuen burua entzutea, ez da? Bale, orduan gogoratuko dugu nola dene web horri aldea. Badakizue, nola den? A ber, nola da? Abdiel daukagu hemen gogotsu hitz egiteko. A ber, Abdiel, bota, nola da? Labur.eus Ezazu irratia. Bat. Berriro gogoratuko dugu. Labur.eus
ezazu irratia bat. Oso ondo, gogoratu, nahi eran entzuteko eta nahi duzuen beste, web orrialde horretan sartu, eta hor entzungo duzue. Eskerrik asko 5. maila, aio! Ondo pasa asteburua, agur!